Kaixo, ni Sara deitzen naiz. Gero ikastolan ikasten dut, hirugarren mailako ikaslea naiz eta nagusitan dantzaria izango naiz. Ni Lier naiz, hirugarren mailako ikasle bat naiz eta nagusiz futbolista izango naiz. Kaixo, ni Ainise naiz, gero ikastolan nago eta hirugarren mailan nago. Eta nagusia izango naiz modeloa. Kaixo, ni Nora naiz, gero ikastolan ikasten dut, hirugarren mailan nago eta nagusia izaten naizenean dantzera izango naiz. Kaixo, ni Marko naiz, gero ikastolan ikasten dut, hirugarren mailako ikasle bat naiz, eta nagusiz futbolaria izango naiz. Kaixo, ni Naia naiz, geroan ikasten dut, hirugarren mailakoa naiz, eta nagusia izaten naizenean modelo izango naiz. Kaixo, ni Begoña naiz, hirugarren mailan nago eta nik informatika gela izango profesora izango naiz. Kaixo, ni Paula naiz, hirugarren mailan nago eta handia izatenean veterinaria izango naiz. Kaixo, ni Iker naiz, gero ikastolan ikasten dut. Hirugarren mailako naiz eta asko gustatzen zaidan egitea futbola da.